Benga, goazen gaurkoarekin. Eta gaurkoa, ideia potente batekin dator. Agian deserrosoa hasieran, baina askatzailera izan daitekena. Eta zein da ideia hori? Ba ez dagoela jaiotzeko arrazoi zehatz bat. Eta gure bizitzak ez duela berezko helbururik. Ikusiko dugu zergatik ikuspegi honek, zama handi bat ken diezagoeken gainetik. Denok egin dizkiogu geure buruari galdera hauek noizbait, ezta? Pentsatzen azazu. Zergatik jaio ginen? Zer demontra egiten dugu hemen? Betiko galderak dira, gizakiaren galdera handiak. Eta hor gabiltza, bizitza osoan, erantzun baten bila. Barruan daramagu, ezta? Pentsatu nahi dugu plan handiago baten parte garela, gure existentziak unibertsuaren eskema erraldoi horretan zentzu bereziren bat duela, lasaigarria da hori pentsatzea. Baina, eta hori guztia ez balitzorrela? Baina adi, iturri honen arabera, arazoa ez da erantzuna ez dugula aurkitzen. Arazoa, galdera bera da. Bai, ondo entzun duzu, galderak berak ez omen du zentzurik. Honek bai ematen diola buelta guztiari, Gure oinarriak astintzen ditu. Orduan, momentu bat, helburulik iz badago zer geratzen zaigu? Ez, utza? Bueno, ez. Iturri honen arabera, askatasuna geratzen zaigu. Eta hori da orain ikusiko duguna. Nola zoriaz jaio izanak eta espatu bategatik benetan libreagoa egiten gaituen. Pentsa esatzu serio unerik batez. Zuri galdetu zizio ninork jaio nahi zenuen? Niri ez, behintzat. Ez genuen ez zera aukeratu, ez non, ez noiz? Kasualitate hutsa gara, zoriaren ondorio. Ez dago planik, ez dago bete beharreko misiorik, hemen gaude eta listo. Eta honek, pentsa, zer esan nahi diogu? Ba ez daukagula unibertsuari ezer demostratu beharrik. Ez dago gidorik, gure bizitza gure kasaidazteko dago, utzetik. Eta hori sekulako askatasuna da, ezta? Oso, ondo, libre gara. Eta orain, zer? Nola bizi askatasun horrekin? Bagoazen alde praktikora. Izan ere, iturri honek dio, gure bizitza emozionala, funtzean, 3 zati handitan banatzen dela. Sufrimendua, bakea eta poza. Eta hemen dator datu esanguratzua. Begiratu zifrei. Gure bizitzaren eureko zespiro gehi sufrimendua da. Bai, ondo entzun duzu, eureko zespiro. Gero, eureko 20 bakea eta poza. Eureko 10 kaskar bat. Honek puskatu egiten du beti pozik egon behar dugun lelo horri, ezta? Agian kontua ez da hori. Eta badakizu zein den paradoxa? Bata, bestea gabe ez litzatekela existituko. Sufrimendurik gabe plazerak ez luketzen zurik izango. Pentsa, gozeak ez bazaude, jateak ez dizu plazer bera ematen. Beharrezkoak dira biak, txamponaren bi aldeak bezala. Ziklo honi, iturriak samsara deitzen dio. Baina adi, ez berraragiztatze zikloari, ez horri. Baizik eta gure bizitza honetan, hemen eta orain, sufrimenduaren eta plazeraren artean dugun joan etorri etengabe honi. Gure egunerokoa da azken finean. Orduan, galdera da, bizitzaren 100% bakarrik bada poza, merezi aldu horren atzetik erotuta ibiltzea. Agian ez, agian jokali inteligenteagoa da tarteko 100% berri horretan zentratzea, bakean, eta saiatzea bakeuera hori alik eta gehien lusatzen gure bizitzan. Eta honek, noski ardura guztiak gure eskuetan uzten du. Zeren eta, zerua eta infernoa ez daude beste mundu batean, ez dira etorkizuneko lekuak, ez, orain eta hemen sortzen ditugu. Guk geuk. Baina nola egiten da hori? Ba begira zein simplea den. Zerua, zure jendearekin ondo egotea da, harmonian bizitzea, laguntzea. Infernoa, ba gustu kontrakoa. Liskarrak, borrokak, mina eragitea. Zuk erabakitzen duzu, zure eguneroko ekintzekin bietako zein ere egitzen duzun. Ondo, goazen errezetarekin, edo gutxinez laugako praktikorekin. Nola eraiki gure zeru partikular hori? Bat, independentzia ekonomikoa lortu. 2, aspertasunari ez egiteko bideak bilatu. 3, beti ikasten jarraitu, kuriositatea ez galdu. Eta 4, laugarrena, hau da garrantzitsuena. Bai, orainaldian bizitzea, esaldi hau sekulakoa da. Deprimituta bazaude, iraganean bizizara. Antzietatearekin bazaude, etorkizunean. Bakean bazaude,
orainaldian. Hori da dena. Oraina da daukagun errealitate bakarra, benetan existitzen den une bakarra. Bale, ados, ez dago helburu kosmiko handirik. Baina horrek esan nahi aldu gure bizitzak ez duela zentzurik, ez dugula arrastorik utziko? Ez horixe. Bi modu daude transzenditzeko, nolabait esateko. Iraunkortasun biologikoaren eta kulturalaren bidez. Begira irudi honi, perspektiba pixka bat hartzeko. Gure aurretik ia betikotasun bat, gure ondoren beste betikotasun bat, eta tartean gure bizitza, txipristin bat, tunto txiki bat, tarte txiki hori da gure zeru bakarra, hori da daukagun guztia. Orduan, nola utzia arrastoa? Beno, bi bide daude. Lehena biologikoa, gure ondorengoak, ez bizitzaren katea ezetetea. Eta bigarrena, kulturala, eta hau denok egin dezakegu. Ikasitakoa, sortutakoa, pentsatutakoa, urrengoi pasatzea. Hori da benetako ondarea. Azken finean, benetako betikotasuna ez da zu betirako bizitzea. Hori ezinezkoa da. Benetako betikotasuna da guk hemen eta orain eraikitako zeru txiki honetan gure ondorengoek bizitzen jarraitzea. Hori irauten dugu bizirik utzitakoan. Eta guzti hau, ideia guzti hauek, nola eraman praktikara? Beno, badago printzipio simple bat, iparrorratz moduko bat dena biltzen duena. Urrezko araua deitzen zaio. Baina kontuz, ez da egin bestei zuk nahiko zenukeena. Ez, formulazioa garrantzitsua da. Ez iezaiezu egin, bestei zuri egitea gustatuko ez litzaizukeena. Alde handia dago, Zeren ez duzu zure ona inposatzen. Besterik gabe zuretzat nahi ez duzun kaltea ez diozu besteari eragiten. Empatia hutsa da, simplea, baina oso sakona. Eta honekin bukatzen dugu gaurko hausnarketa. Pentsatzea ezazu, zure bizitzak ez dauka jidorik, horri zuri bat da. Ez dago bete beharreko misiorik, ez dago zamarik, askatasuna besterik ez. Orduan, galdera zuretzat da. Zer idatziko duzuzuk horri horretan. Hortze usten dizut. Eskerrik asko eta horren arte.